Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria, Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. María, Madre de Gracia, má pida misericordia, defiéndenos de nuestros enemigos y ampáranos en la hora de nuestra muerte. Quinto misterio. Con el pan y el vino se formó la Eucaristía. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo.
Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Señor, ten piedad. Cristo, ten piedad. Señor, ten piedad. Santa María, Santa Madre de Dios, Santa Virgen de las Vírgenes, Madre de Cristo, Madre de la Iglesia, Madre de la Divina Gracia, Madre Purísima, Madre Castísima, Madre Virginal, Madre de la Misericordia, Madre amable, Madre admirable, Madre de buen consejo, Madre del Redentor, Madre de Salvador, Virgen prudentísima, Virgen siempre orante, Virgen y Madre, primicia de la redención, Virgen Virgen clemente, vaso espiritual, vaso digno de honor, vaso insigne de devoción, casa de oro, arca de alianza, puerta del cielo, estrella de la mañana, salud de los enfermos, refugio de los pecadores, auxilio de los cristianos, reina de los ángeles, reina de los patriarcas, reina de los profetas, reina de los apóstoles, reina de los mártires, reina de las vírgenes, reina concebida sin pecado original, reina elevada al cielo, reina del Santísimo Rosario, reina de la paz, Cordero de Dios que quitas el pecado del mundo, Cordero de Dios que quitas el pecado del mundo, Cordero de Dios que quitas el pecado del mundo, ruega por nosotros, Santa Madre de Dios. Te rogamos, Señor, que nos concedas a nosotros, tu siervo, gozar de salud de alma y cuerpo, y por la gloriosa intercesión de la Santísima Virgen María, concédenos, líbranos de la tristeza de este mundo y disfrutar de la eterna alegría por Cristo nuestro Señor. Salve a la Virgen de Ritoquieta. Dios te salve, Reina y Madre de misericordia, vida, dulcero y esperanza nuestra. Dios te salve. A ti llamamos los desterrados hijos de Eva. A ti suspiramos, gimiendo y llorando en este valle de lágrimas. Ea pues, Señora, abogada nuestra, vuelve a nosotros esos tus ojos misericordiosos, y después de este destierro, muéstranos a Jesús, fruto bendito de tu vientre. Oh clementísima, oh piadosa, oh dulce siempre Virgen María, ruega por nosotros, Santa Madre de Dios, para que seamos dignos de alcanzar las promesas de nuestro Señor Jesucristo.
Ongi etorri guztiok, duela 150 urte, Elizaren zaindari izendatuta izan zen San Jose ospatzen dugu gaur. Bere urte santu berezia ospatzen ari garen honetan. Elizbarrutietako misioen zaindaria ere bada, eta misioei laguntzeko izango da gure gaurko otoitza eta diru bilketa. Misioa zenidetasuna da. Dio hain zuzen aurtengo goiburuak. Aita santuak denok elkarren zenideko izateko deia egin berria digu. Gogoratuz, ospa dezagun bihotzez gure herrietan hain maite den jai hau. Ni naiz, ni naiz, ni naiz jauna. Ni naiz, ni naiz, ni naiz jauna. Ekin hitz egin nahi dut. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesu Kristo gure jaunaren grazia, eta jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedizuekin. Eta zure espirituarekin. Zenideok, ongi etorriak, San Jose festa handia ospatzen dugu gaur, aurten gainera aita zainduak abenduaren 8 urte hau San Joseri dedikatu zion. Karta bat idatzizun, San Josei buruz, gero zerbait komentatuko izuet, eta nahi izan du beraz, San Jose izan dezagula urte honetan presente gure otoitzean, eta batez ere sakondu dezagula santu haundionengan. Eta gaurko festa beraz bereziki ospatzen dugu gaur. Eta apaltasunez presta ditzagun gure bihotzak Eukaristia ospatzeko jangoikoari pekatari garela aitortu eta bere errukia eskatuz. Jesus jauna, entzuten irakasten diguzuna. Erruki jauna. Jesus jauna, gugan zure hitza ereiten duzuna. Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, betiko biziaren fruituak eman ditzagun zure espiritua sendotzen gaituzuna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eta gorez dezagun jangoikoa aintza otoiztuz. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Aina hundi eta Eder zaitugulako gora zu, bedeinkatua zu, gorezpen zuri, auspezagur eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guzti alduna. Jauna, jainkoaren zaitaren seme, zukentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zukentzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarriri zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna. Zu bakarrik goigoikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Egin dezagun otoitz. Jainko Algustiduna, gizadiaren salbameneko lehen misterioak Jose Santuaren ardura leialaren pean jarri zenituen. Egizu, haren otoitzari esker, Elizak ere zaindu ditzala beti eta eraman bere betera, zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Samuelen bigarren liburutik. Egun haietan jaunaren hitza etorri zitzaion Natani. Zoaz, eta esaiozu nire morroi Dabidi. Hau dio jaunak. Zeure egunak bete eta zeure gurasoekin atseden hartuko duzunean, ondorengoa emango dizut, zure erraietatik ateratakoa. Eta sendotuko dut haren erregetza. Hark eraikiko dio etxea nire izenari, eta nik betiko sendotuko dio tronua. Aita izango nau hark ni, eta seme izango dut nik ura. Zure etxeak eta zure erregetzak betiko irango dute nire aurrean, eta zure errege aulkiak sendo irango du beti. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Emaitasuna abestuko du ire. Abestuko dut Jauna, zure maitasun egintzak kantatuko ditut beti. Zure leialtasuna iragarriko gizaldiz gizaldi. Bai, aitortzen dut. Betiko eraikia dago zeruan zure maitasuna. Sendo ezarria zure leialtasuna. Jauna, zure maitasuna abestuko dut betiren beti. Ituna egin dut neure hautatuarekin. David neure morroiari zin eginez. Sendo ezarriko dut betiko zure errege jatorria. Menderen mende eraikiko zure errege aulkia. Zure maitasuna abestuko dut betiren beti. San Paulo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik. Zenideok, beren oinordekotza mundua izango zutela agindu zien jainkoak Abrahami eta ondorengoei. Agintzari hau ordea, etzegokion legea betetzeari, sinismenak duen salbamen indarrari baizik. Beraz, agintzaria, doain hutsa izanik, fedeari dagokio. Horrela, Abrahamek ondorengo guztientzat balio du. Legearen arabera ondorengo direnentzat ez ezik, baita Abrahamen sinismenaren arabera direnentzat ere. Bera aita dugu guztiok, liburu santuak dioen bezala. Herri askoren aita egin zaitut. Abraham aita dugu beraz, jainkoaren aurrean. Hark sinetxi egin bai zuen hildakoak biziarazten eta izaterik ez dutenak izatera deitzen dituen jainkoagan. Abrahamek sinetxi egin zuen inolako itxarobiderik ez zegoenean itxaropenari eutsiz. Horrela, herri askoren aita egin zen, jainkoak esan zionaren arabera. Horren beste izango dira zure ondorengoak.
Horregatik, hain zuzen, zintzotzat hartu zuen jainkoak. Jaunak esana. Eitzak jauna, espiritu eta bizi dira. Zorionekoak zure etxean bizi direnak, etengabe zu goresten. Zure hitzak jauna, espiritu eta bizi dira. Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aintza zuri jauna. Jakobek Jose sortu zuen Mariaren senarra, eta Mariagandik jaio zen Jesus, Kristo deritzana. Jesukristoren sortzea honela gertatu zen. Maria, Jesusen ama, Joserekin eskontzeko hitzemana zegoen, eta elkarrekin bizi izan baino lehen, haurdun gertatu zen Espiritu Santuaren egitez. Josek, Mariaren senarrak, gizon zintzoa baitzen eta ez baitzuen bere emaztea salatu nahi, ura isilean ustea erabaki zuen. Baino, asmoriz gogoan zerabilela, jaunaren aingerua azaldu zitzaion, ametzetan eta esan zion, Jose, Daviden ondorengo hori, ez beldurri izan zeure emazte Maria etxean hartzeko, honengan sortua Espiritu Santuagandik bai dator. Semea izango du, eta zuk Jesus ipiniko diozu izena, hark salbatuko bai du bere herria bekatuetatik. Josek, lotatik esnatu zenean, jaunaren aingeruak agindu bezala egin zuen. Jaunak esana. Zuri jauna. Lehen esan dizuedan bezala, aita zainduak abenduaren 8an San Joseri dedikatutako urtea inauguratu zuen, eta honekin batera karta bat, eskutitz bat idatzi zion Eliza osoari, gu guztioi. Tituloa karta honena da Patris Corde, aitaren bihotzarekin. Patris Corde, aitaren bihotzarekin. Eta horrela definitzen du beraz San Jose aita zainduak. San Jose da batez ere aita. Horrela ezagutu, horrela jainkoak ere nahi izan zuen guri agertu aita bezala. Ez Jesusen aita bakarrik, baizik eta Eliza osoaren aita. Eliza osoaren zaindari delako San Jose. Eta aita zainduak eskutitzontan lehen da bizi gogorazten diguna da hauxe. Gure bizitzak Elizaren egin behar eta Elizaren bizitza guztia bere esku jarri behar degula. Beraren laguntza eskatu behar dugula pein eta garriz. Bera dugulako gure zaindaria, Elizaren zaindaria, eta beraz, urte hontan bereziki hause egitera gonbidatua gaude. San Joseri otoitz egin, beraren eskutan jarri, Eliza, gure familiak, baita ere gure bizitza, beragandik graziak eta doaiak jasotzeko, Mariaren gandik jasotzen ditugun bezala. Eta gero, aita zainduak eskutitz hortan, 7 titulo bezala ematen dizkio San Joseri. Ama Berginak, Mariak, dudarikan gabe, titulo asko dauzka. Elizak gogorazten ditu askotan, bere festa asko ospatzen ditugu, eta hor ditugu errosarioa errezatzen dugunean letanietan
zemat izen edo zemat titulo edo zemat ezaugarri gogorazten ditugun Mariari buruz. Aita zainduak San Joseri buruz hitz egiten digunean, eskutitzontan 7 titulo ematen dizkio, 7 ezaugarri jartzen ditu. Aita bihotz honeko aita horren tan oinarriturik, 7 titulo hauek ematen dizkio. Lehen da bizi, esaten du San Jose dela kristau herriaren aita maitea. Eta lehen esan dudan bezala, bera da Elizaren zaindaria. Eta aita zaindua gonbidatzen gaitu beraz, berari egunero otoitz egitera. Berak ere egiten duela esaten du. Eta santuak ere horrela egin izan dute betidanikan. Hor daukagu, berak aita zainduak esaten du, Santa Teresa Undia, Abilakoa, San Joseri zion debozioa. Eta berak ere, goizero, lehenengo otoitzan aurretik, aita zainduak ere, 19. menpeko otoitz erlijiosa baten otoitz bat egiten du San Joseri, egiten diola esaten du. Guk ere hortara gonbidatzen gaitu. Bigarrengo titulua esaten du dela bihotz honeko aita, bihotz beroko aita, padre de la ternura. Eta hor ikusten dezuen irudi horrek ere hori adierazten du. Jesusekin daukan irudi horrek San Josek adierazten du bera bihotz honekoa, bihotz bera dela. Eta hori erakusten digu baita ere guri, batez ere aita izateko bokazioa dugun hoi. Ni aita apaiz bezala, baino baita ere besteok aita bezala. Gure maitasuna horrela izan behar da, bihotz beroskoa, gertukoa. Maitasuna horrelakoa delako, maitasuna ezin daiteke izan hotza, edo urruneko maitasuna, baizik eta izan behar da, gertutasunezko maitasuna, detaileak dituen maitasuna. Eta San Josek erakusten digu hortan. Baita ere esaten du 3. titulu bat, aita obedientea. Beti San Josek egin zuen jainkoak esandakoa. Eta gaur ere ikusten dugu evangelioan nola aingerua agertzen zaionean, momentu zail batean, eta esaten dionean, jaso zazu zure etxean ume hori, baita ere Maria, eta zaindu itzatzu, berak obedezitu egiten du. Jainkoaren nahia betetzen du. Eta hortan ere, San Josek erakusten digu nola jokatu behar dugun guk. Eta 4. titulo bat, esaten du aita zainduak. Aita akogitzen duen aita. Eta hori egin zuen, San Josek bere bizitzan, ez zuen bere buruari begira, bizi, baizik eta Maria eta Jesus zituen bere maiteak eta beraien alde egin zuen guztia. Eta bere etxean jaso zitun, zaindu zitun, eta eman zien behar zuten guztia. 5. titulo bat, aita balerotsua edo balientea da San Jose. Zailtasunetan ikusten dugu ez dela atzera botatzen. Dudarikan gabe berak konfidantza ez dauka bere indarretan, baizik eta jainkoaren grazian, eta jainkoagan dauka bere konfidantza guztia. Eta horrek eramaten du gauza harrigarriak egitera. Berak pentsatu ezinezko gauzak ere egitera. Aurra hartu, Egiptora joan, han bizi izan, gero bueltatu, Nazaretera etorri, Belenen ere izan zitu zailtasunetan aurrera egin zuen, hor ikusten da gizon gogorra eta balientea dela. 6. titulo bat, aita langilea. Horrela ezagutzen dugu San Jose batez ere. Arotza eta arotz fina, langile fina, eta hori erakutsi zion baita ere Jesusi.
Eta azkenengo tituloa, aita, eskutuan dagoen aita. San Jose evangelioak hartzen baldin baditugu, gutxitan agertzen da. Gutxitan agertzen da. Maria bai, baino San Jose momentu gutxitan agertzen da. Eta agertzen denean da momentu zaietan. Jesus eta Mariak momentu zaila dituztenean. Beti dago eskutuan, baino bere egin beharra oso garrantzitsua da. Eta hori ere erakusten digu San Josek. Apaltasuna, ez protagonismoa bilatzera, baizik eta egin beharrekoa egitera, baino ez jendearen aurrean, baizik eta jainkoarentzat. Eta bukatzeko aita zainduak esaten du San Josetaz, gauzari garrantzitsuna. Bere egiteko, bere egin beharra, bere bizitza izan zela beti jainkoaren borondatea bete. Eta hori erakusten digu batez ere. Gaurko evangelioan ere hori adierazten digu. Jainkoak esaten dionean zer egin, berak egiten du. Naiz da ez ulertu, berak badaki jainkoak nahi duena eta hori egin behar duela eta jainkoak argituko dizkiola ez ditun ulertzen gauzak. Eska diezaiogun, egun honetan, festa honetan, San Joseri eman diezaigula, bere argia, bere grazia, guk ere beraren antzera, gure kristau bizitzan aurrera egiteko. Hala izan dadila. Eta aitortu dezagun orain gure fedea, sinisten dut jangoiko algustidun zerulurren egilea, sinisten dut haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren, de Maria Virginia gandik jaioz, Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jeitsi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta jainko aita algustidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handi biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizia. Amen. Sinisten dut, Sinisten dut. Beren bizi aldian lurraren gatz eta argi izan ziren santu guztien laguntzarekin zuzen diezaizkiogun gure otoitzak jaunari. Gizon egindako bere hitza San Joseren ardurapean jarri zuen jaunak, lagun diezaiela Elizaren hartzainei berauen esku utzik baititu, graziaren sakramentuak eta salbamenaren doainak, egigun otoitz. Jauna zure maitasuna abestuko dut, betiren beti. Lurra gizakiaren esku utzi eta zaintzeko agindu zion jaunak, eman diezaiela langile guztien duintasuneko, zorionez bizitzeko behar duten guztia, egigun otoitz. Jauna zure maitasuna abestuko dut, betiren beti. Elizbarrutiko misioen alde. Lurralde behartzuetan gu guztion izenean, Jesusen berri ona zabaltzen ari diren misioen alde. Hemendik haiei laguntzeko ahalegin egiten degunon alde. Misiolaritza Elizaren jarrera ezinbestekoa dela jabetu gaitezen. Egigun otoitz. Jauna zure maitasuna abestuko dut,
betiren beti. San Josek bere lurra utzi beharrean ezina, sufritzean ondoan izan zuen jaunak, lagun diezaiela etorkinei eta zalantza artean eta estutasun larrian bizi diren guztiei. Egigun otoitz. Jauna zure maitasuna abestuko dut betiren beti. Heriotzean Jesus eta Maria ondoan izan zituen San Josek lagun diezaigula guri ere heriotzak orduan, bere semea gure ondoan jarriz. Egigun otoitz. Jauna zure maitasuna abestuko dut betiren beti. Andre Mariaren zenar Jose Santua gogoan dugula eskatzen dizugu bere bitarteko dugula iritsi ditzagula geure ahultasunez eskatzera ere ausartzen ez garen guztia. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du orain ekarri dizugun ogi hau. Lurraren indarrak eta gizona lana sortu hau, egingo zaigu biziaren ogi. Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du orain ekarri dizugun ardo hau mahatzondoaren indarrak eta gizona lana sortua. Egingo zaigu betiko zorionaren edari. Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jauna, Jose Santua Maria Virginiagandik jaiotako zure seme bakarraren zerbitzari leial izan zen bezala, egizuguk ere bihotz garbi zerbitza zeitzagula zure aldarean. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nonai eta beti guzuri eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu, jainko algustidun beti ere korri. Eta zure haunditasuna kantuz aitortzea, bedinkatzea eta gorestea, Jose Santuaren festaburua ospatzen dugun egun honetan. Hau bai gizon zuzena, jainkoaren ama Virginari zuk zenartzatemana, hau bai zerbitzari leial eta zentzuduna, zure familia Santuaren buru ezarria. Aitak bezala zaindu zezan, Espiritu Santuaren egite sortutako zure seme bakar Jesukristo gure jauna. Honen bitarte zaingeruek zure haunditasuna goresten dute, zerutar espiritu eta botereek zure ospea adoratzen. Goiko indar eta serafin doatzuek zuri auspez agur egiten, postazun berak baitute zerutar guztiak elkartzen. Onar ezazu jauna, haien gorezpenekin bat egin ditzagula guk ere, geure kantu hotzak.
santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zeru lurrak beterik dauzka, zure dizdirak. Osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta diren guztiek ematen dizute behar den gorezpena, zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, eta Espiritu Santuaren indarrez, zeuk bizierazten dituzu guztiak eta santutzen, eta zeu ari zera beti eta beti zeure herria biltzen, eguzki alde batetik besteraino, opari garbia eskain dakizun. Apalki beraz jauna, eskatzen dizugu, egin ditzazula santu zeure espirituaren indarrez, oparietarako ekarri ditugun ogi eta ardo hauek. Zure seme Jesukristo gure jaunaren gorputz egin daitezen, eta odol egin daitezen. Misterio hauek berak agindurik egiten ditugunez gero. Berak saldu zuten gau hartan, ogila hartu, eta zuri eskerrak emanez, bedinkatu zuen zatitu eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zue eta jan guztiok honetatik, hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz zuri eskerrak emanez, bedinkatu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zue eta edan guztiok honetatik, hau nere odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Zu berriz etorri arte, hau dugu hau berriona. Horregaitik jauna guk zure semearen ekaldi salbagarria eta hien artetik piztea eta zeruratze miragarria gogoratuz. Haren azken etorrera itxaroten dugula, zuri eskerrak emateko eskaintzen dizugu sakrifizio bizi eta santu hau. Begira jauna, zeure Elizaren eskaintza honi. Ikusi eskaintza honetan zurekin baketu gaituen Jesukristoren oparia. Egizu jauna, zure semearen gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuaz beterik, Jesukristogan gorputz bat eta espiritu bat izan gaitezela. Berak egin gaitzala zuretzat betiko opari, zure aukeratuekin zerua irits dezagun. Lehenengo Maria guztiz doatzua, jainkoaren ama beti Virginiarekin, haren senar Jose santuarekin, zure apostolu eta martiri santuekin. Eta santu guztiekin. Badakigu hauen bitarte zure laguntza izango dugula nonai eta beti. Guk zurekin baketzen gaituen opari hau izan bedi jauna mundu guztiarentzat bake eta salbamen. Mundu honetako ibilaldian bete ezazu sinismenez eta maitasunez zure Eliza. Zeure zerbitzari Francisco gure aita zaindua. Jose Ignacio gure gotzaina. Gainerako gotzain eta Eliz gizon guztiak. Eta zeurea duzun herri osoa.
Entzun bihotzonez zeure aurrera deitu duzun familia honen otoitzak. Aita guztizona, erakarri zeuregana mundu zabalean banaturi dabiltzan zeure seme alabak. Hildako gure zenideak. Gaur gogoan ditugu bereziki Jose Manuel, Matilde, Joakina, Joseba Andoni, Pedro Mari, Peio eta Pedro. Eta mundu honetatik zurekin adizkide joan diren guztiak, aritzazu bihotzonez zeure zeruan. Guk ere sinesten dugu, zure aintzaren zorion betea izango dugula betiko haiekin batean. Jesukristo gure jaunaren bitartez, beronen eskuz ematen dizkiozu ondasun guztiak munduari. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldurgabe kanta dezagu. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gau, egun honetako ogia. Barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzatzuten taldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzerak gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, hangoikoaren bildotza, zukentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna, jangoikoaren bildotza, zukentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna, hangoikoaren bildotza, zukentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu bakea. Hemen, hangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak, maiontara deituak, jauna, ni ez naiz inauzun ere etxean zartzeko, baina ezazu izbat eta sendatuko naiz. Dutenak gerabe zutik, bestela eserita, eta ondoren egingo da, poltza diru biltze iteko parrokiaren alde.
Gogoratu, gaurko dirubiltzea Elizbarrutiko misioetarako izango dela. Kristoren gorputza, Amen. Una bildo txestia, egiazko gia, zerutik da jeitxia, hainko maitea. Gure hartzaiona, ta egilea, aitarik maitena, zeru emailea. Ona bildo txestia, egiazko gila, zerutik da jeitxia, hainko maitea. Egin dezagun otoitz. Aldareko janari santuaz, aseduzu jauna zeure kristau familia hau, Jose Santuaren festaburua, pozik ospatzen duen egun honetan, zaindu ezazu beti zeure babespean, eta gorde berarengan, zuk maitasun handiz emandako doainak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
Eta bedinkapen eman aurretik abisu bat, datorren 24an, martxoaren 24an, odol emaileak, odola emateko aukera izango duzue, betiko moduan, jubilatuetan. Egun ederra pasa dezazuela, eta Jose edo Josefa izena dezuen hoi, zorionak. Eta jaso orain bedinkapena. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin. bedinka zaitzatela jangoiko algustidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Zoazte jaunaren pakean, Elizama deunaren zaindari indartzua, Eitzazuarren poserrukitzua, zaindu gaitza